Hori nire ondaukete, ez guan egon ginerako, ze gerri urte banien, horren Gipuzkoako zerak eta gerua eta urra etozan Gipuzkoatik, da behidin beti besta gauzak esan entzuten hasi eta garriek, eta nik ogundeuk zelan Donostitzik, oin ebakueten diba, horrek esaten da, nire besta izen bataz, baina etorri izin autobus bat etxe barrire. Bai, ebakuauek handik etozanak. Behidea betorri ziren, gero alkati eguen Arrizabalaga, Vitorio. Eguen, arek destinete zezuen, norajun, arek ebakuauek jaten momentekoen ari, zera da bai, oi ebe bai, behidea etorri ziren bi, gizon bi, haitzezen biek. Alfredo eta Daniel dira zen. Horrego, gundeuko zen, pentsaiz. Nongo ziren? Donostiko, Guri ez dozko nahi txuera izen, arek ezean nahi txipe, nik orduan amabu duten dugu zen, beti damatzik zeuek, baten hori zeuek. Esplititako, zer zan hori, Almirante Cervera, hor gerran ebilena, hemen Kantabrikoen, ebilena gaitzik, zure berri no sé, y luego pues... Pero me suelo acordar el detalle que nos ponía. Kartak, tente ipini kartak, jokatzeko kartak. Ipintzezun hilean da, barku egana aluzeuen, da, arek jote banien, dana bera. Esan nahi ban, Donostiko kasu zela, erretzen zanien, txarra zela, etorren ata. Torren beti guztituko gun, da gero gure ama bezelan esate ban, alkatipe gu amarra egon gozana aurretik. Ama mata, zazpine barrera, da etxet ama, etxin, desate bane. Ez ez teguen beste lekun bat, honek gizon obiltzeko, etxezen bine, hor zinantxe, harik eta gero aurra zizinien, Santander partera da guzti.